Bueno, eta kamaran bestalde, hortzen daukagu Juan Carlos Pikabea, lesakarra, margolaria, eta konfinamentuan pentsatzen dut, sorkuntza ondia egiten ariko jaizela, ez? Edo nola de haie konfinamentua, Juan Carlos? Arrazoia du, inoiz minio lan gehiago egiten ari niok. Mugatzen jau ez, kanpora ezin atera eta gero proiektu hau niz udaberrian egiten txukenak eta jendeakin harremana horik ja mugatuak zidozik. Baina, gainekoan, margotzen gusturari niok, gauz berriak egiten. Eta horrelakoetan, zer nondik heldu da sorkuntza, barneko gauzak, hau da bodegoia, errateagatik bodegoia, edo kanpoko gauzak, kanpoko irudiak ere hor burutan dituk eta horietan ari jaiz. Urtean zehar ere dokumentzatzen dira, argazkiak bidez eta hola, eta, betire grinak zaten txuk zerbait egiteko ideak eta, hortikan, lokarri horretik tiratuz pixko bat. Bueno, ze erakusketa nola baitere gelditu zaik zintzilik? Konfinamentuan gatik? Zintzilik pensatzen dit udakoa. Udakoa zaila ikusten dit. Udan urtero egiten diok hemen, baina San Ferminak ikusi ditenez ez juk eginen eta bazandarren ere igualez, eta orduan ez zekit udan aukerarik izango diuken, naiz eta erakusketak ez izan hainen masifikatuak. Baina, ez zekiuk hau nondik joko diken, ez? Bazekiu ze gertatu den, baina aurrerantz zekiuk. Eragina izango duela, bai, uste duk, ez? Horrelako konfinamentua baino gehiago, koronavirusaren krisi honek, zuengan eragin handia, bai ekonomikoa, bai bestelakoa? Bai, tire baduk aukera interneten bidez eta ire horra erakusteko, baina etxera etortzen ziren zerorik eta gero taldeak ere bai eta eskolatan egiten niken gauzak eta horik goiti beti etorriko ziur. Eta, gero gainera hortikan aparte, honen ondoriok ze izaten aldiren ez? Agian ekonomikokire jendia, enpresak eta langabezia eta nondik nola joaten den. Horrek ere, pensatzen dit, denan gain zerbait agertzeko dela. Beraz, hori izaten da ez, normalki kultura mundukoak diotena, lehenbiziko gauza lekutzen dena edo baztertzen dena krisis garaietan kultura izaten dela, erraten digute, horren beldur pixket ere baduk, horrena, ez, pentsatzen dit? Bai, 2008koak ja izan duziken eragina handia, eta honek ere bai. Baina, dena dela, gure arloan agian oso sistema konsumistan bizi gaituk, eta orduan, konsumoa atea uniz zabaldu dituken ez gaio, eta orduan, jendeak artera letu minio lehenago bidean diru ere gastatzen ziken, alde batera botarik gaituken lehenagotikan agian. Bueno, ze ate berri ereki ditu koronavirusak diot, teknologi berriak, hau da, honitz hitz egiten nahi da horretaz, batez ere, zuek ere erakusketak egiteko modua aldatuko da, jaketa jendea igual etxera ez den heldu zuek etxetara joango zarete, diot, bideo edo erakustaldia beste modu batera antolatuz? Etxeak egin behin ere gertatu, baina, aste honetan, aurreko astean gertatu zidaken, Nueva Yorkikan hemengo Nafarroko mutil batan bizi dena, eta berak eskatu ziaken, nahizikelen ere denak, salgai ziren, eta bideotxo bat prestatu nioken, eta hola biali diziot, eta gauz interesantia, igual ate berriak idektzen ditu. Nor daki, agian Japonen edo Txinan, edo Nueva Yorken, edo zintokitan saltzeko aukera dago. Jendia normalki erostera etortzen denean zer da begiratzen duena. Gehiago inbertsio bezala, gustatzen zaiona, kontaza pixko bat sentimentuen aldetik, zer osle bota ibiltzen diren? Inbertsioko artea bertzen mundu bat du. De normala, gehien bat, inguruakin ze ikusia dikena eta arteakin disfrutatu nahi dikena eta bere etxea atondu pixko bat gauz politakin. Inbertsionen mundua bertzen mundu bat duk. Hor ja ibiltzen diren dirutzak eta hori ja organizatuazioak bertze bide batetikan
bueno, eta apostu bat egiten ditek norbaitekin eta hortik antitzen ditek. Eta gero, garaibateko margolariak hilak direnak, horik ere, pues, badu jendea, pues, Picasso edo klasiko Sorolla edo Van Gogh edo hori jadu espekulazionea, ez dakik egiarran nola funtzionatzen aldiken, nola ordaintzen diren diru kopuruak. Horretara ez gatu hemen inorrera letu, Bai. Bueno, eta Juan Carlosek margotzen duenean, nola margotzen duzu? Nola baitere bezeroari begira, badire igualagian bezeroak eskatzen dizutela lan bat, zure sentimentua edo emozioen arabera, teknika berria garatuz edo eskola bateri egokituz, nola ari da Juan Carlos momentu honetan margotzen? Orain momentu honetan, bueno, beti saiatu niok ez, nionek, bueno, inguru beresi batean bizigatuk ez, orduan, inguru honetako gai beresienak isladatu eta horik oialara erami. Eta margolari artista batentzat garrantzitsuna duk norberak aurrean, bueno, egiten diken lan hori gustukoa izatea jendeak. Eta, bueno, hortikan jotzen dit, bezeroak enkargoa egitea minio haunizez politagoa duk, sortu eta jendeak eskerroneko izatea. Gaur egun, zenbat ordaintzen da, edo zenbat jendeak, pentsatzen du beti aldaketa merkeago, nahiago, baina ze preziotan mugitzen da gaur egun jende arronta margo bat ordaintzeko orduan? Bizirik dagoen margolariak normalin neurriaren arabera saltzen dik. Eta, bakotxak badik bere katxe, batzuk errestiago, bertzin merkeago, eta, bueno, hortikan mugitzen gaitu, gero neurrian arabera. Neurrian arabera izaten alduk, bueno, ez egin ere kasuan, pues, lanak 300-400 eurotikan, 5.000 euro, 6.000 euro, handiak, bueno, hori segun jendeak. Hor xairi ginen eta linea moztu egin zaigu. Galdera zen, badituri, Lezaka eta Elizondo artean online eta internete bidez komunikazio txarra dagoela. Errantzak, Juan Carlos, galdera zen nolapaitere, saltzeko orduan, zuzenean, bitartekariak ere erabiltzen dira, hor ez dakit, esplikazta pixkoa nola funtzionatzen duen mundu horrek? Norberak salduzkero denantzato bez, hurbilago gainera galeria bidez saldu delikan beti porcentaiak nahiko handiek izaten dituk eta gero hortik aparte behin ere ez duk bezeroakin harreman zuzen bat sortzen. Eta hola, guretzat bentsat hobekiago. Ezagutzera emateko, ze bide erabiltzen dituzue? Denboran podori ez? Urteak eta lanin segitu. Eta gero, kanpoan egiten diren erakusketak bereziki. Kanpoan ez duk gauz bera gure eskualdean egitea edo Iruñara eramitea edo Bilbora, Donostira edo olako hiria hunditara beti jende gehigotera hurbiltzen jaiz. Hor, dena den erakusketa egitera, zuei pentsatzen dut, dirue bostatzen zaitzu, ez? Zuke toki batean erakutsi behar baduzu, aldez aurretik zerbait ordaindu behar da? Galeria tantola bai, baina, ekintza kulturala bat alin baduk, adibidez, Iruñan, urteak batiu egin gabe, baina normalki eurek transportea eta garraioa eta zainketa euren kontura izaten duk. Hik ire burua definitzerakoan, ze estilo definituko duzuken, Juan Carlos? Gehien bat paisajea landu dit, gure eskualdean aberatsa denen honetaz, eta, impresionismoa, kolorearen bidez izladatutik nire gaiak eta horrekin egin dit nire estilo berezi. Izan jaiz, eskolan batekoa edo irekabuz aritu izan jaiz eta garatu duk estiloa?
Eskola minio gehiago norberak bere burua landu ardik. Norberak bere nortasun hori isladatzea hori duk garrantzitsuena eta ire lanagatik ezagutzea. Bertze margoan artean, bai. Eta, bueno, eta begiratzerako orduan ze margolariei begiratu izan diek, edo ze teknika izan duk gehien gustatu zaikena, ipasa bizko bat. Bueno, niri oleoa gehiena maite ditena. Naiz eta akuarela, akrilikoa eta bertze hainbat ere ukitu, baina oleoa. Eta, artista asko, ez? Historian zehar asko eta impresionista unitz, eta gero Sorolla, eta Zuloaga, eta, bueno, hori bereziki gehiena maitatu izan du ditenak. Bueno, eta ze museora joanta gelditzen jaiz bakarrik, zengati familia joaten zaik eta erraten dite, gizon hau ez duk hemendik atera zen. Ze museotan eta ze margolariek ikustea gustatzen zaik? Bueno, ni museo gehientan erekin aspertuko dituk, baina, bueno, horretik aparte igual, gehien bat unkitu zidan museoa Van Gorena. Van Goren museoa Amsterdaman, adibidez, Orseko museoan, impresionista gehienak nantziozik, baina hauniztan liburutan ateratzen juk diten kolore gehiagokin eta kontraste gehiagokin. Van Goren, han alderantz izan diren bezalakoak. Aberastasuna handia ziren kolore aldetik. Bueno, eta hurbiltzen jaiz hauniz kuadrotara, edo neurriek usten duten dina, edo gehiago? Bueno, hurbiltzea duk teknikokin nola egina den ikusteko. Normalin kuadro bat 3 metrora hortikan gehiago, segun neurria, gehiagotara ikustekoak eginak izaten dituk. Egiten delikan, hurbildikan lantzen du, baina hori tekinari goberenak distantzia batera. Bueno, eta momentu honetan, ze kuadro eta zenbat neurri dute egiten ari jaizen kuadroak? Batxit, normalin 4-5 kuadro batean erantzin eta orduan hori bat idortzen delikan, bertzeakin segitzen dit, ura utzi eta bertzea, eta hola. Eta orain momentu honetan itxasokoa bat Gaztelugatxeko handiat ukatu dit, hau metro bat 84 bider 88 zentimetro, nahiko handia. Bueno, paisaje izateko handiak, bai. Eta gero bertze 3 batit hori Euskal Kostaldekoak, eta horik ere metro bat 30 bider 87 dola. Eta gero bertzeak, 81 bider 75koak, horitik ere badit iturengoa bat hasia, eta bertze kuadro bat eunatekoa. Eta arantzakoare bain bukatu berri hori handia, bai. Eta esaten du, gertatzen da, lehenauko margoak hartu eta berritzea edo etzai gustatzen hori? Bueno, aurrek urtekoak eta hola, bai, askotan utzi ditut kuadroak eta gero ikusten joaten diz eta erraten du, bera, hemen hau egin banioken hobe, eta, bueno, hauniztan tentazio hori izaten digu, bai. Zenbat denboraz gustatzen zaik, margo bat edo kuadro bat akitzea? Alikita gehiena, baina, bueno, normalin bai, bizpairu jabete benpen bai. Ongi ikusteko, idortzen delikan, ongi idortzen delikan, zeo zer aldatzen duk, eta hor ikusten duk, non goratu arduken igual kolorea, edo non xamutu arduken, edo gauza asko ikusten dituk ongi begiratuta. Beraz, gustatzen zaik kuadroan errekreatzea, nola baitere, erranta? Bai. Ez du lehenbizko zer hori egin polita izaten duk, ez? Lehenbizko egiten duken lan hori bina. Gero, hortikan aurrera segitzeko kuadroa, nik uste asko landu behar dela. Bueno, eta margotzerako orduan, bakarrik pentsatzen dira, edo taldean ere gustatzen zai batia? Ez, ni bakarrigan. Bai, bakarrigan, nire musika edo nire liburuak batu igual ordenagailu bidez, eta horrekin nire bakardadean 8-9 ordu egunero sartzen dizki. Bueno, eta koronaviruseko garai honetan, orduan, horren arabera, zenbat kuadro atrako dituk eginak, 3, 4, 5? Ez egin noiz akautiko da, bueno, 5, bai, guainiken ilaute bat hemen segitu batko dugu, bai, etxean, bueno, 5 bat benpen bai. 5 bat bai, bueno.
ez da, ez da makala. Zein goduk, pentsatzen zein dira erantzuna, baina, tira, zein goduk hori konfinamentuak izan den biramunean? Ba, nik gustura niok etxean, egia errateko. Umeak eta emazteak eta denak etxean gatuk, denak osasun aldetik ongi gatuk, eta, bueno, ez dit, San Ferminak ez direla egingo, gure garaien egin niuken, eta orduan, lasaitasunean ongi bizi gatuk. Ez du gauz bera herri batin bizitzia, hiri batin bizitzia, hori ulertzen dit, Gu herritan betire atera-aterita ez diuk inorrek deus errati momentuz. Orduan, lasaitasunez ez du gire bizia haunizik aldatuko, konfinamentua libratzen denean. Ez, beti tokatzen duk ez, gauzak egin beharrak eta Iruñera bizitatxo bat zerbait egiteko eta halako gauzak, baina normalin ez. Ederki, Juan Carlos, mil esker, gurekin egoteagatik eta saltzegatik pixko bat konfinamentu garaia nola bizitzen ari izen, eta eta dena ongi atera daila. Horixe, osasunakin buka dezagula,